esan nahi dizkizuen. Bata da, karpetutan dakazuela azken aldean, baina dakazue horazio horria, bai? Esperientzien kasuan, B2an dakazue lerroa, azken lerroan, daukazue proiektuak esperientziak 14 bederatzea da, gaurkoak. Eta hor baloratu behar da, batetik 5 Bueno, orduan hori bat, eta ezaztu, eta hemen jarriko grafika bat, hor da grafika eta gero gutxi hor da horreztia. Eta gero, hemen bukatuta, bueno, berez emateu, baina eskaera egin donizueke gero, agurra eta bukaerara fitxi gaitezela elkarrekin gela nagusira. Eta hor, Xabik esan duen bezala, bere bertsoak eta kantatzeko aukera ere izango dugu. Eta berrikuntza zuzendariak ere bere azken agurra eman nahi dizuen. Entzun playback egin. Bai, aldepinak. Labur aurkezteko, gurekin daukagu Alberto Pérez, Tokialai bigarren hezkuntzako institutoko normalkuntza arduraduna urte askotan eta zuzendari ere beste Tokialai bigarren hezkuntzako institutua Irungo institutua bihurtu da, mundutan bost egin duzu ere, baina bakoitzean, ez? Eta, handitze prozesu hori izan da progresiboa eta batez ere azkeneko 15 urte horretan egin da pixka aldaketa, ezta? Eta handitzearekin batera, izan da ikastetxe bat kikindu ez dana, esan dut erronka askori heldu indiona, bilaketan eta saiaketan ibili direnak eta baita ere normalizazio lanetan. Orduan, alde horretatik, zen, duela zenbait urte hasi ziren pixkat lan egiten irakasle guztiak hizkuntza irakasle idei horren inguruan, eta duela 3 urte edo beste koska bat eman nahi izan zuten hobekuntza planetik eratorrita, eta hor irakasle eta ikastetxeko langile guztiak hizkuntzaren erabileraren eragile. Eta horretan, joan dira pixkat ibilbide bat prepatzen, nahiko aurreratuta, nahiko garatu daukatena, eta hori da guen momentu honetan aurkeztuko duena. Eskerrik asko inak, eskerrik asko Pedro ere eta Josean ni bezalako jubilartzea dagoen tipo bat horretak bilatzagatik. Azken finean, hainbat adina izan da, berri hitzarekin zerikusia daukan guztiak gaztetzen gaitu, ez? Orduan, berri iztatzeko proiektu kontuotan hemen Xabi Aia, Jose Lera, Jaione, Nerea eta zuen bezalako jende gaztearekin egotea, bueno, pues, bizi berritzen nau pizka bat eta posgarria da. Eskerrik asko beraz, gonbidatzea gaitu. Honekin ez aurretik, inek izan zidanean Xabiren ondoren, Juan Guilera, Javier eta Bio, nire barneko leheneko zeldo, esan ez dut. Lago ez da zu xampaiak egosten. Bueno, ekenko batzuk asko ezagutzen duzu eta bakizue, niretzat ez da gauzko esatea akeneu huevos, euskaldunari izaten bezala aurra jotzeko, beti arrontia horregitea kotatuko. Orduan, igual aurretikako batzuk, segurazki hau ere sartuko zen Xabiren azterketa horretan, aurretikako batzuk zuzena da edo ez. Nire kasuan, ez baldin bat zuzena ez da izan nahita, ez dakitara polestiko bat ezaten, ez? Izan ere, nire nahiz algortan, Irgunen herri ertaldun batean jaio. Ni Soriako naiz. Eta 30 urterekin ikasen duen euskara. Diot ikasen duen euskara, eta ez dut esango hitzari oso azdan euskaldunak izenik. Espainiz dut. Eta nizan nintzen, perektaren artean, lehenengo euskaraz ikasen lehenengoa. Nire zeba batek esaten zuen bedagunei, es que mi sobrino es el director de la Escuela Pública Vasca. Coño. Baina egia da, familian lehenengoa. Lehenak kanpotarrak, etorri berriak, eta gaur egun asko dira, ez? Baina ez nezin. Ez dut erabiliko larroa jo, zurazki gaizki erabiliko nuen azaldian eta norbaitik gaizki lortuko nuen, baina nire bikotekidari hain da gauza zin izkiut euskaraz. Zeratzen naiz, baina, eta segurazki, seguro, bala dela. Nire bestearen erdia baino gehiago, erderaz izan dut. Eta gaur egun ere, nire antzineko guadiarekin, erderaz moldatzen izan dut. Bikotekidea euskalduna da, eta
eta bera behar batzen da nire. Beraz, nik behin entzun bati egin ginuenean irale, garai batean, irale aldatzeko ebaluzak egin zenean, zen Holanda politiko batek, eta esan zuen, eta bi asko, entzun duzu askotan ez, tú nunca vas a ser euskalduna. Tu hijos igual sí, y tal vez tus nietos. Claro, denok izango bagina, sabi pa allá, ya, es que sabi pa allá bezain azkarrakarri, pues gara gutxi ez. Orduan, bueno, prozesuak ematen dira gutxienez nire ustez beraude batzuetan. Eta horregatik indak esan duk ezala, gurean gainera erakunde bat izan da, prozesu hau oso motetan da. Baina ni oso baikorra naiz, ubilatzen dagoen momentu honetan, ez? Baina igual, bueno, eska bat fardatzagatik ere, ni amonarik ez daukat, baina pare bat antza bat daukat Xabi Paiarekin. Eta horrek, bueno, posten hau. Ni ere Alberto Pérez idazten dut tilez. Bai? Euskaraz baldin badago ere, Pérez jarraitzen du niretzat tildearekin izan. Eta Perezar batek irabazi du Gurzuno. Ni ez nintzen izan, zonitzarrez alaba izan zen. Diot, kokapena oso importantea da. Ale jakin eta testu inguruan non mugitzen garen fundamental. Era personalean baita erakunde moduan ere. Hemen dagoen baten bat egon baldin bazen Gasteizen eskola estudia horietan, montasi aretu ginen, izen buru aldatu da, nahita. Alegia, momentu honetan, denok hezkuntza erakasle izan zen gure ibilbidean momentu oso importantea, prozesu oso luzea, urteak, nirea, Irunen zegoenean, nirea oso gaztea da, ezke oso gaztea asistenta Irunen egon zen aurkulari. Lehen hezkuntzan jazia ginen honekin, hori urte, baina DBH-en, eta hemen denak zarete, gehiengoak zarete, por cierto, jakiteko nola ni biluz, baita pizkal biluzten importante da niretzat, gero enbateko enfokea. Ez badi basu importa, Por supuesto, hemen zenbat ez zareten, hizkuntza, barkatu, euskara, edo gazte irakasle, edo berretxeguna aurkulari. Alegia, zenbat, zaudete hemen, irakasle, baina izan gabe edo berretxegunekoak, edo gazte edo euskara irakasle. Zenbat gaude? Koño, posten ez asko. Zer zuen gana joko ditu mezu asko, eta barkatuko dira zuen baten baldin bada, baten batek mina egiten baldin bada. Ez da nire azte. Bueno, ez da denuen, garai hartan, gaur egun, eta Iñakiren laguntza sagratu duen proiektua garatu ondoren, denok, irakasleakiz aparte, edo irakasleaz gain, edo irakasleaz baino gehiago, langile guztiok izan behar da, ikusten ari gara, izan behar itezkela hizkuntza irakaslea. Eta hasi aurretik, eta ekarpena, edo egindarreko ekarpena hau denez, baina beste konzeptu bat niretzat fundamentala dena hemen ezin duen garatu, denbora da daukaguna, nire urteak behar matzat igual, 25 urte ideia bat buruan, baina ez nekien hitzetan jartzen, karo, zoriagoa naiz. Baina Iñaki Artolak jarri zuen hitzetan, eta gero, koño, hori da jo kolokioak ez? Iñaki Artola, askotan ikusten bezala da, horrela, bakatu nibarri munduan da bilena, hezkuntza gauza teknikaria, eta Iñaki Artolari entzutea importantena ez dela erabilera, ni hor nengoen atxean, askotan kortatizko atxean ikusteko jendearen, zer, ez da importantena erabilera, importantena da ikasi, umea, aurra, ikaslea da importantena. Hau, momenturen batean agertuko da hemen, baina aurretikako hauetan nahi nuen
nahi nuen mai gainean jaz, ez? Aurkezpena laburpen moduan prestatu dut, norbaitek nahi behizango balu, pizka bat idea egitea, eta egiten bat, eta piko, eta positibatan, zein den proiektuaren mamia, oso beltzen dako idatxetan, ez? Hori, nago betxetan, eta horretarako horretik prestatu dut laburpen moduan. Link asko daude, batzuk erabiko ditut, beste batzuk ez, depende nola bazonik denboratzen, ez? Orduan, nire testu ingurua plantzatu horretik, ikastetxearen testu ingurua, ez? Nek zen bezala, 2012 urteko proiektua da, Xabi Paia baino gazteagoa, por tanto, oraindik bide luzea betu zaigu asko ikasteko, itxaropentsua saldu behar da. Pedagogo gallego batek, esatu zuen bezala, hay que insistir, resistir y tener esperanza. Guk hainbat mututan itxuri dugu, ekin eta ekin eutxi eta itxaropena izan. Bueno, pues, itxaropena badago, ez? Baina, fundamentala da, eta horregatik lehengo interbentzioa, 3 aldiz itxun diogu, zaroztuzunari, lidergo hitza. Jaionek izan duen lidergo. Era ezinbestekoa da. Hori gabe, proiektu guztiak hiltzear joan daitezke ja. Orduan, 4 irakuntza daukagu, aurrezkuntza eta eskuntza irutalde daukagu, baina DBH-en 2. Momentuetan DBH-en, 21 irakasle, eta 8 jardunaldi handiak. Eta, bueno, giroa denok ezagutzen dugu, ez? Bueno, urtetan izan dugu kezka hori. Hezkuntzan, DBH sortu genuenean, 2 gelarekin sortu zuen tokiaren DBH, 2 gela eta 2 irakasle plan. Gure ikasle gare hartan ere, gare hartan gehiago, txikiago ginelako, eta tokiarai aukeratzen zuenak, aukeratzen zuen publikoa eta deredukoa zera. Eta hor egun, deredua zabaldu da, eta aukera gehiago daude, areta guztire jende asko jarraitzen du gure ikastetxera datorren nahian, eta emaitza honak lortu zituzten. Eta kanpoko guk egiten dugu ikasleen jarrepena batzuetan joan arte, Irunen ez dago DBH gehi batxergoko ikastetxerik, gaude, 4 ikastetxe DBH-koak, eta gero beste 2 batxergoak, ez? Baina ikastetxe barruan ere, eta azpimarratu beharko nuke ere, erdera izan da, eta jarraitzen du izaten, horregatik izan dut itxaropena nagusi. Orduan, urteetan eta urteetan irega irtenbide dira. Gabiltza irtenbide dira, eta segurazki, seguro, jubilatuko naiz, eta jarretuko dugu irtenbide bila. Eta nire biloa txikiena, orain matrikulatu dena 2 urteko geran, edo haundiena, lehen eskuntzera pastuko dena, ikusiko du nola jartzen dugun irtenbide bila. Eta, bueno, hori ezinbestekoa da. Irtenbide bila esmaldi gabiltza, ez dugu aurkituko. Oso laburtuta, igual 2008 arte, esateke, eske egunen, inorkertu ditxeten euskara. Eske familia, claro, ni. Eta errazui faltari gabe. Eta gutxe monta kampaina bat, 2 ume hor, eta erberaz egiten, euskaraz egiten behin artean, txaki borratu duzuen, eta bapatean, azten dira erberaz egiten. Albidei bat egiten. Zin, ez, aita mahan joazen. Egia da, bai, pero esa no es. Gu hor, bueno, orain, ari daukagu eta iritxe gauduta, guk ere badugula gure eritxusun propioa. Familiak ere badu. Ikasle, por supuesto, que son todos una paella de sinvergüenzas también. Eta, eskeirungo giroak ez dira gutxe. Alkate ardaudi marata. Zoek irabazten du. Hor, gaur eguna usartzen naiz esaten aitzaki hoienaz txean, babesten ginen.
ezin da itxakia, benetan sinisten genuen. Benetan sinisten genuen. 2009 urtean, hor egon zen momenturen batean, proposamen bat, lideroko bat, guazen bilatzera irtenbidea kurrikulumean. Ja esen familia ikaslea gaia. Eta 2011 ikasturtean, eta ator urtean jarretu du, ikuskulu noiz arte, langileok eragile kontu horiek. Gure batean zen, guk euskazia dugu. Guk euskazia dugu. Ikasea jarretu duena. Txegin dezaten, familia la berze gaitu dugu. Bien dago, zer du. Harin ez karikatura egiten, Horako tan importantea da, hotxa muturretara, dugutan, egiteko idea dagoetan. Eta izatekotan, euskara, irakasle gara. Eta zuten zenuen irakasle gara. Ez que, honek ez euskara, ez bete egiten dugu. Maite irakaslea, edo tekniko irakaslea, edo usartuko irakaslea, bakasko irakasle, baina hori nik egin dut. Euskara irakaslea, eta zen irakasle behatik amorratu. Egon hori, imaginatzen du, gu ez da gara inarragoak izan du, bereziak, segura zuzuri irakasletan eman dago espait, ez? Edo kerrago, lehenengo mara. Ez que garotatzen dira ziutxetik, eta ez que, itxegin beharko da ziutxekoekin, ziutxekoak dira lehen eskuntzakoak, Gu ditugu, gau daude en el triángulo del sol naciente, ese. Hiru mendizkan. Ziutxetik edatoz, eta eski ez da egin euskaraz. Koño, zuzutarako zaude hor. Eta nik zuzendari bezala jasotu proposamena. Haizu, itxegin beharko da, lehen eskutzakoekin, aberse egiten duten ze, euskaraz gutxi egiten dute. Eta ni zuzendari, lehen eskutzako zuzendari izan dakoa, nintzen ez, igo zaitez, ziutxeko patiora, joa zaitez, oso mailakoen gana, eta jarri belarria. Hor egiten dute, hemen ez dute egiten. Errua gure ala, ez, gaude faktor asko, nera behar dira, nahi duzun guztia, baina ez bilatu, eta hori da mesua, erantzukizuna besteen gana. Eta hor, 2009 eta 2010 gara ikasturtean, Gintxamena kokatzen, kurrikulan kokatzen, Iñakiren laguntzaz, egin duen forma. Hau segurazki, ez tokia askotan batean baino ez dago egin zuzen, ze hau, imaginatzen dut, etorri dela berrikuntza pedagogikotik. Eta bueno, hor, egin duen hausnarketa bat, 20 orduko hausnarketa, kurrikulunak zer dira. Claro, es que askotan, claro, es que landu behar dugu bigarren mailako ekuazioa, pero landu behar dugu nor-nori, no? Edo, claro, es que bigarren mailako oso importantea da. Eta, eta hori kurrikulan non ez du inberduta. Kurrikulum berria, non ezaten da, egin behar da. Non, bigarren mailako ekuazioa, edo polinon da. Y nunca entendido el pollo bat. Bateako bedoso bateko. Kurrikula bezala osatuz berriz, bai izaten ditu, ez? Eta horren bitartez, bueno, hau eskura garen okazu ezki, beretxegune guztietan. Entutzi. Ixo. Esaiten guztaren hor. Eta hortik, atera genuen, adosteko moduko 10 puntu. Batzorde bat eratu genuen, batzorde pedagogikotik aparte, nitigun aparte, voluntario osatuako 8 lagunen batzorde. Guazen ikustera, zertan egon gaitezkatoz. Eta piztina da bota, jakin gabe ura zegoen, eta jakin da hor barruan harri asko aurketuko genuela. Jarkatu nina izfizikak berakasleak. Hori jakin da, nire oso batek esatu bezala, artikulu primero conocer al personal. Ni zorionez, urte asko gara bat hemen, eta ezagutzen dut
ze jendea okatik dira, ez? Ara eta guztiz dira, teak genuen, olako proposamen bat. Hamar puntu. A ber, hemen ez dago beste munduko ideiarik. Ez dago beste munduko. Baina, mai gainean jarri genuen gaia. Mai gainean jarri genuen. A ber, hontan, zentzutan egon gaitazke adoz. Egia da, honek ez zuen epe laburreko etekin egon direkin. Baina bai, bari izan zuen, goazen txipak berriro zentratzen, ez? Eta hortik, bai, lortu genuena, urte hortan bertan, izan zen, bueno, hau zen, gare batean, gure irakasle batek asmatu zuen logoa. Gaur egun ikusten zuenean pareketen du, baina bera artista hutsa da, irakasle hona, eta hori asmatu zuen. Norman ditzen zen, oso originala. Norman. Bueno, orduan, ez da genuen, bueno, guazen azteketa bat egitera. Kurrikulunak benetan zer esaten du. Hau da kurrikulunarena, hau ez da guk errutakoa. Hau da kurrikulunak diona, 2008ko kurrikulunak diona. Eta esaten du, irakasle guztiok, izan behar dugula hizkuntza irakasle. Eta hizkuntza gaitasunak guztiok behar dugula. Laburtuta, natur zientziakoak, pues hor daude 15 alderro. Eta gizarte zientziakoak, eta gorputz hizkuntzakoak, eta iritartasuna, eta plastika, eta hizkuntzak, eta matematika, eta musika, eta teknologia, eta latina. Oino, hau bai izan du kurrikulan, kurrikulan duzaten landu behar duzunik nor nori nor, edo begarren gerra mundiala, den, ikatzen bat, agaira, edo Xabi gerratu zuen bezala, hautako zein den okerra. Baina hori bai, hizkuntza gaitasuna guztio gerratu behar. Hori bai izan du kurrikulan. Beraz, aitzakirik ez. Gutxienez, kurrikuluna ez dezala izan motiboa, aitzakia, arrazoia, ez garratzeko guztio, hizkuntza gaitasuna. Claro, hortu pokiten du genuen, kontu bat egin. Txehonen, zer indikatu, universitateko lako egin, berdin du, bera horren izan dut, magisteritza eskolan izan dut. Hau berda, hau izan dut, hau, izan dut magisteritza eskolan. Zoritzarrez, universitateak, kasuriko berenean, ematen digun formakuntza, da klasa emateko elebakarrean, eta existipenez den, eta inoz existipenez tango homogeneoetan. Beraz, por supuesto, nidea ginekoa, baina gazteagoa zaretenak egin guzti honetan kasurkurek informazio hori, eta hori, izan de puta madera zertuko teknologia. Pero no baita erakatzik hori dira usatzen. Baldore. Hemen daukatik nago garez egiteko eta ez egitekatzeko ideia hau inoiz dut. Ni, gara, inon izan hemen, estatu honetan, erakatzen dioten kontu. Kasurikoena, kasu bat da, gizarte zientziako erakazioa esaten, naturakoa, teknologiakoa, fizikakoa, matematikakoa, edo gramatikakoa. Orduan, arazorekin jarretzen dut, ez? Orduan horren ondoren, iritsi zen 2008ko horrekuntza plana, eta ja, ez agunak eta talde hori bidatuta, baizik eta berrikuntza barkatu, pedagogio batzorde bidatuta, nik esan nuke kolatu genuela horrekuntza planean. A ver, eta zenbatek irakurtzen du horrekuntza plana goiti bera aprobatu horretu. Orduan, erakoreko zutenekin adostu eta plantatu honen zergatia. Kolo! Eta horrela enfokatu genuen. Profesionalen eremuko euskararen abiarako diagnostikoa egiteko, teres narratikor bat irakurri, porque
ez dute, dut, hori dutukan nik izan dagoen, ez? Bueno, hau aprobatu zenean, ja ezen zortziko horren pedala, ezen zuzenaritzaren pedala, ezen hizkuntza emakuntzakoa pedala, gure ikastetxean hizkuntza emakuntzakoa pedala, zuzenaritzakide borroz. Ni hori nahi zuzendari, baina demokratika izan da, garraitzen dut izaten zuzenaritzakide. Ezen pedala, zen ikastetxeko urren urtetarako helburu bat. Bere, hori bai, arduraduna lehenengoa, basta ere, ari eguen, nomakutzen dedikaria. Beste hori. Bueno, eta hor bai iritsi zen, Iñakiren, nik ez dakit, igual aurku lantza esatea gutxi da, ze orduak eta orduak sartu zituen, eta gela argazkia, zautzen duzuen gela argazkia, Ulibarrikoa, Ulibarriko kantu dena bat, gela argazkiaren egituran oinarrituta, Iñakiren laguntza, Iñakiren laguntza, sortu genuen tresna. Eta hori egin nengo datu bilketa bat, gogaratu, eskatentatzeko. Familiak ikasleek herri daukat errua, kurrikunak, guk ere bago guzu bat egin. Ez kurrikunak behartzen gaitu, kurrikunak esaten duena. Ez du esaten ez duena, eta esaten duena, izo zen ere, guztio garela hizkuntzaraz. Ez dakik nola egin? Egin gudu formakuntza, segun. Ez dakik ez baigatu prestatzen, egin gudu formakuntza. Eta hor, zegoen, inork ez zuen etortzen, baina bai, sentimentu handia zegoen, pues igual gu zerbait gehiago egin dezakegu. Hortik sortu zen. Eta datu bilketa, egin genuen 3 eremutan. Eta principios, itxaldearen mamia zen, herria orkesta tresna, pero ezin izan du, aurretiko guztia ez esan oinaino itxan. Orduan, tresna zegoen langile guztiei zuzenduta. Atezaina, ezagutzen duzu ez, gela argazkiarena. Por supuesto, gela argazkiarena da egitura, baina importantena zen galderak. Eta galderak pentsatu behar ziren, jendearen gan provokatzeko gune genuen erantzuna. Alegia, jarri zaitez pentsatzen kafe hartzera joaten zarenean, segun gaude hor, ilarrean onduan eta kafetegia dago behan, ikasek atotzen direla, zure nola joaten zara itxegiten kafetegia zoa zenean, zure ondokoarekin. Edo behatzen duzu benetan ikasleak zure gana urtzen denean. Holako zuzuak, ez? Bueno, tresnak dira denak berdinak, gulegariak, jangelakoak, gu jangelako zerbitzua oso potentu. 250 ikasle, jangelan, eta bere guztira behatzen dukagu 400 Osea, jende asko urtzen da jangelan, langile asko guretzat ezitzagia dira, ezitzaile ikaragarriak eta hizkuntza irakasle ere bai. Eskola kiroletoak, irakasleak, ez ditutu dela klikatuko, ze azkenean dela jabenak. Irakasle egindan zentratuko naiz, ze hemen gauderak gara irakasle. Ez dago bulegari, artesainik eta jangelako ardura du. Baina hau berbera egin dut jangelako batzuen bileran, ez? Eta eremuetan emaitza honak lortu genuen, artesainarekin, gari hartako artesaina zoragarria zen, gaur egun gauza kantatu berateke. Artesaina bai sinesten zuen bera zela hizkuntza irakasle. Bulegariak, gure bulegoan mertxe, da gure lehenengo zitzailea, gure lehenengo hizkuntza irakasle, zutuk elaik ikusi ezakezu, delta gutxiago, ikasle bat, irakasle moiana gana jotzen, gaberaz. Irakasleak ere horreleko tresnak, gari batean zer dut, ikeago jo, cuando me vengo ikasle, mandatu bat por culo. Hori guzkaraz! Bueno, hori jakintzen genuenaz, ia zein genuen formakuntza bat gerratuko gara hortan, ez? Baina mertxen gana, bulegari gana, inor ez da urbiltzen. Inor, ez da inor ez. Ez da toti, horrentzi bertan etorri da toti joaten zaio mertxeri euskaraz.
Zuti da, gure ikatea esan dakoa, den hizkuntzan joan zen getxora, argu batera, praktikamente ez daki euskaraz, baina mertxeren gana kurritzen dinen, mango edazu garajako biltxatotzen gatxerren daz. Gero ez duguztik zer gehiago euskaraz egiten egun oso, baina mertxeren gana joaten da, euskaraz mertxe da, boleko. Eta jangelako langilea. Bertan zeuden eragiteko gutxi zuden, pade bat langileek ez zuten bat ere garri ikusten euskaraz egin behar zutenik, baina, bueno, ni neun eragimen berekin, eta hor ez genuen ikusten asko hobetzerik zegoen. Asko gaitu behar zen Euskola Kirolean, zegoen behirarea, bueno, ezintasuna adierazten zuen. Nik zen dudan bezala, ni bikotekideekin bat gauzak ezin duela euskaraz esan. Xabik egin, nik esan bakarrik, pues berak ezintasuna adierazten zigun. Eske, maiten izan gure kirol nagusia, eta tipoak adieraz zuen ezintasuna. Eta ez zuen, ezintu jarretu, txiko du, hotxi zuen, egen nuen kapatu behar. Berak utzi zuen, ez zuelako ikusten ikak. Eta hurrengoan kontatatu genuenean, adieraz irizpide nagusia, jangelan ja garai batean egiten genuen bezala, zan da, euskarekiko jarrera eta jorrea. Eta irakasleak, pues irakasleekin, pues emaitzak oso anitzak. Aniztasuna aberazgarria da, eta oso aberatzak ez ziren. Aztetu genetuen 19eren. Irakutzen da eskerreko hau? Bueno, irakasleak egin, irakaskidekin, azalpenetan, ikaslei, familiei, administrazio ezbitela guliei, irakaskideak, bueno. Eta, bueno, argi dago, emaitzak, eguneko egunean, izango balira, 5 iritzeko zen zutabea, eta hemen dago zulotxo bat. Bizulo potente, hemen dago beste bat, bezain potente baina hemen, eta hemen beste bat, bale? Bueno, pues, ondori bezazen, guazen eragitara bat, eta guazen paritzera, guazen proposatzera jendeari, jarduera sorta bat, eskenan eroriko nahiz, eta gota gutu ordenagailoa, ordenagailoa berretxeko denez, pues ere pagatu du. Bueno, eta hori, erabaki genuen, grafiko horretan, 4 puntutik bera ateratzen ziren eremuetan, eragingo genuen. 2012an, hau erabaki genuen, ez genuen, idillerik ere, nola erango genuen. Baina, Iñaki Biainei pagatzen diote horretarako, segurazki ideiak emako dizkio. Gutxi pagatzen diotera badakit, baina, hau gutxi pagatzen duen bezala. Orduan, 4 eremuta, motibatu euskara balioesteko kontu hortan oso behan ateratzen zen nota. Inputa, gure inputaren puntuan ere, egoera sortu, ezkenekien nola sortu egoera, eta irakaskideen da. Kuadrillita asko ikastetxe guztietan bezala dago gurean, eta kuadrillita horien artean orduan, hor, audiaketa horren ondoren, egin genuen Iñakiren gandik jaso informazioa, eta gero, halako ideia jasa bat egin, eta denak onartu genitu. Atena egin proposamutan. Ez dakik zer egin, hemen daukazue, galdera sortan. Eta gainera, helburua esen izan, hau bezala, guztiok egin dezaguna. Ni badakit, gure ekatetik gertu, ikastetzen batean, erabaki horren hartu dela. Hau derrigorra ez. Franko gara bizik egin denu, badakigu derrigorrezko diren gauza guztoko eta egiten duguna, baina gazteok ere badakizue. Horren planteamendu izan zen, garai hartan lehenengo aldia, bueno, proposamen bat, proposamena prozesu hau da, sortu
Pedagogia batzordean soterritu genuen, eta gero mintegian tan hartu eta neurriak hartu ditu. Proposamena guzti dituela daukago zorri, egiten da prozesuaren aurrekariak zentzuk izan ziren, eta gero egin genuen irakurketa bat, eta proposamena. Motivazioa eta euskara balioesteko, ez da egin, 30 bat proposamen daude. Inputaren botua beresteko dutu, daude, ez da egin, beste proposamen. Eta hobetzeko zeuden eremu guztietan, atera genuen zerrendatxo bat. Atera genuen zerrendatxo bat, mintegitara eraman genuena, eta mintegitara izan zitzaren. Bueno, hemendik kurso bokatu arte, aztertu, ikusi, hau egiten dugu guk, espainetik. Hau, egiten zen, txorrada bat, zergatik. Baina, ara eta guztuz ere, txorrada bat joan ez egin. Baina, horren ordez, goetez izu zerbait, ze goetez maik bezu etorri, eta inkorporatuko dugu dokumentua. Eta horrek ban genuen, otsailetik, ekainarik artean, prozesu hori. Mintegietan, neurriak arte. Hemen dago bizka bat, norbaitek nahi badi badu gero hau irakurri gehiago, ikusi dugunaren laburpen. Motivazio aldetik, hau azkenean da, honen laburpen, Hau zen gehien kezkatzen gintuen alegia, ez dakigu nola egin hau. Hau izan zen dokumentuan denbora eta espazio gehiago okupatu zuen. Hau, gero dago da garatuagoa, azpikuntu ditu. Laugarna, lautik bera atratzen dela guarrazde, irakaskideen gana dira. Nerezak kriston balio handikoa izan zen, irakasleok, ateratzen genuen edotasuna eta zintzidea. Ni, nerearekin, gelako lanean, edo koordinatzen garenean, baina gero atratzen garenean, ni, sentitzen asko zubeto gaztelaniaz, azkenean, nera llevo alboroto. El tema idiomático me refiero. Eta bukatzen dugu erderaz egiten. Además, no vamos a hacer como el vídeo aquel de lo hacemos. No, sería también, pero tiene que bakarrik kontu profesional. ¿Vale? Bien. Orduan, balio handiko esan zen iretzak, izakasen artean, sensazio hori egotea. Oño, igual gehiago egin dezakegu, ¿vale? Orduan, proposamena jarri genuen martxan, mintegietan jarduera gutxinak konkretu zituzten, eta mintegiek beraiek ezen egon inongo batzorderen jarripen. Iritsi ginen, nahita eta horra programatuta, iritsi ginen ekainera, eta naturakoak ezekien zer egin zuen gizartekoa. Eta asmorik ere ez genuen, de momentu ere konpren. Eta bukaeran, eta joan ginen oporretara, tresna hau konpartitu gabe, pasatu genuen berriro tresna, eta hori izan zen hemetxe. Begibistan esaten da zerbait, mugitu dira hor,
hemen ikusten dago beto. Hau da, aurrek urtekoa. Bai? Lehenengo irakurketak, gutxienez eragin dugun ere mutan, zertxo baite. Estresna berbera pastu genuen, Eta nabarmenena izan zen, euskara, motibatu euskara balio batxena eta inputarena, aldaketa nabarmenena. Baina bai, hori ikusten zen, baina gabezi bat zegoela. Ez genekien, konstientia ginen, hobetu behar ginuela honetan, baina ez genekien hori nola egin. Hori dela da, 2013 urterako, klaustrosorako eta orain ja derrigorrez, ez batzor dira voluntariak, formakuntza, ikastetxeko formakuntzaren barruan, sartu genuen, 10 ordu, ez da asko, ez da gutxi, baina askorentzat izan zen berlerengo unea kokatzeko eta zertzeko eta talkan egiteko, guazen pentsatzera nola eragiten dudan nik eragilera. Berdin ze klasak ematen ditu. Gorputz hezkuntza, fisika, musika edo aukera gaiaren bat. Eta orduan, EBT, matematika zantzu duen, formakuntza baten duen talde batek, EBT gitatuta egin genuen Euskaren erabileraren nutxia bete, Euskaren erabileraren eragite. Formakuntza bat, norbaiten nahi izango balu, hemen dago ere egin genuen. Norabideak, ezagutzari begira eta erabilerari begira. Eta hori ginen, klaustrosoa 10 urterekin. Beraz, ja, aitzaki, arrazoi, dena delako hori, edo horri, erantzun bat eman genion. Hemen, Iñaki duzen ari ere bai, zuela, Iñaki eman ditu pausa batzu. Adibide ugari, eta bueno, batek baino gehiago, aplikatu zuen. Baina aplikatu ez zuenak, ezin du esan izkezgatik. Horko etxen baragioz horretan ez izuten erakatzi. Baina ikastetxeak eman dizu aukera, gutxien ez 10 duten, hortaz zerbait ikasteko. Logikoa denez, batek egingo zuen lo. Arotzen ari naiz. Barkatu. Ari zara grabatzen, eta arotzen zaitut, ez? Lasai, zure dioi, aigera. Pues 71 bateko klaustro batean, guztietan bezala baten batek bizarduna duten bat botoloa lokartzen zen, beste batek aldera sortu ditu eta bezala ekipatu zuen denbora osoa, aniztasuna nagusi, ez? Baina egin genuen, eta ikastetxeak eman zigun aukera, guztien aukera formatzeko. Eta hortik aurrera, horten egin dugun hobekuntza planean, hau da helburu nagusia. Hurrengo urtetarako. Eta azaltzen da, ez aurrekoan bezala jotzen zarete, tresna bat sortu, metido con calzador, a ver si no se lo leen. Bueno, orain, azaltzen da, ja, helburu zehatzak horren inguruan. Arlo desberrietan, arlo guztietan, hizkuntza publikazio gaitasuna sistematizatu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eta gutxi. Hurrengo urteetako, lehen itxetako, helburuen artean hobekuntza plana. Pentsamenea, idazmenean eta irakurmenean bereziki. Hartu zaigu morfosintasia edo zerbait? Nor? Gramatika? Ez dago? Hortan, ordu asko zaten ditugu. Zue jarri duzue, honeko 40, badatik gehiago zen dugu. Gehiago. Eta ni, igual, dago profesional. Zori txarrez, soy un zure maestro. Ni me licenciado en cosas de estas, baina eske, zertarako balio dute
Xabik esaten zuen lo de la pobreza. Me lo voy a cambiar el ejemplo porque yo lehi esaten dut nuen. Nik nire bizitza osoan ez dut diezaiokegulakoan eroko. Eta zenbat zor busatzen dituzte gure laugarren mailako ikasleak, ni orain ikusten ere, gure semea dago gure ikastetxean laugarren maila. Eta tot izatea con unos tacos, no que, mande. Eta erosten da zen, iki? Eta zenbat burutxi. Ez que beratzera zorza pelikatu du, 0 bat eta dugu amatu. Eta beratzera zorza da, euskalduna, etxean, euskalduna, aita euskalduna, ana euskalduna, biak irakasleak, euskaraz mugitzen dena, eta pelikatu du, 1-0! Eta hori ez dihua mape, gizarte, naturako bueno, hor planteatzen dena da, hizkuntza komunikazio gaitasunean hobetzea, pentsamena, idazmena eta bereziki irakurkerian ulermena, arlo eta erakas guztietan, esatzen da, metodologiarik txarak egiten, dugu metodologiaren kontuan daramo ja individuo soluzio. Ikasari oso gara gaztetxean, hor ere, eman pizkatu horreko bat, eta, baina hori ikusi genuenean, berriro ikusi genuenean, irakasleok ikusten genuen hau praktikan jartzeko zetasuna. Normal, porque somos humanos, a pesar de ser humanos. Orduan, erantzuna, gure urtetarako, irakasgai bakoitzeko egunerokotasunean nola gauzatu, kontua guztia, eskatu dugu formakuntza iraleko ikastaro bat. Ikastetxe guztiak, klaustro osoak, berriro, egingo du. Ikusiko dugu, noiz, asmoak genuen egiteko irailean, baina ikusiko dugu iraleko ikastaro. Eta guztiok eskatu dugu ikastaro hori, kontu horretan. Eta orain ja batzorde pedagogikoak, dago jarrita hobekuntza planean, egingo du jarrepera ikasturtean zehar. Aurreko hobekuntza plan horretan, nik bakoitzak egin zuen, ahal izan zuen. Orain planteamentua da, orain urtetan, nik bila dut ikusiko, baina vigilatu gurutia, nire bilobari egiten diogu, kanpotik, jarrepena izan. Bueno, pues, egelitu dira lotura bat baino gehiago egin gabe, egin bukatu garaiz, aurrekoak oso ondo egin du Jarionek, nik ez duen nahi, egin gehiago erabiliz. Horixe da, egin duguna, egin duguna lana, DDH, urrenko, azkeneko, Kartetxo bat batera egiteko, aprobetxatu nahi bat dut bezuen. Hau guzkien kolazkarai batea aterezkeo eta belarriak jarrizkeo, zer porcentaje hitz egiten dut. Bueno, gure jolaz garaian agertzen baitu bazara, dago, trampeak. Baina ez que con casi tiene tu banco, eta gainera, ekako dugu den nazera, pasatuko esan jonez, por lo tanto, gure jolaz garaia, asko entzungo duzuzkariz. Gure jolaz garaiatan asko entzungo duzuzkariz. Vale? Arri. Noiz entzungo duzuzkariz. Gabonetako portati guztatu, koño, gabonetan jantzuntu batek izan, eta ilumina duzuten guzti. Baina maz, izkien, izan emandako momentua. Pues no es así, baina ez guztu egin. Claro, guk hori ez dugu lan hemen. Baina, proiektu honekin, helburua ez da izan. Helburua ez da izan, jolaz garekoa. Helburu izan da, irakasleo gure harritxoa jartzea erabilera den prozesu horretan. Zuba dizutze gurtu duetik. Aurreko gunean, Joseko Rezazidan, bera ezela ni bezain baikorra puntu enten. Oendo digureko biera. Iro tamar urte barru itzin gudu. Esan hori egiten dut. Kontua da. Zeratik egin baikorra? Nik horrein ditut, ikastetxean ikasle bezala, ikasle askoren zen behar.
batzuk eta hemen egunetik, ondo da hostia zaten tapala, eta beste batzuk ja, tokelaikoa, tokelaikoa, eta hiri gata hogeita marute, eta zerrenik hogeita marute. Hori etokin dinan, zigur, osotxu, dute, ikatzera, naturaltasun osoz egiten duztaz, egiten dituztaz. Beraz, guk, nire ustez, ere egin behar dugu. Baina prozesua, ematen dira hain askar, bakarrik supertotuen buruan, salipaiaren buruan. Jende normalen nahi, eta aregiago erakende baten gai, aldaketak egiten dira ematen hain askar. Gu jarretzen dugu arritxoa, bidea egiten laguntzu. Eta hori ezen retoren dugu. Zergatik gaur etxungo zenuke asko euskaraz? Pues eskuntzan emakuntza batzordetik, ikasleen batzorde badago, hemen gainera badago ikasleen iritsia izan dezaken norbait, zeren familiak bada. Aizialdian erabilera haunditzeko jarduerak antolatzen dituzte. Horietako bat, da guk ditzen duguna Eusko Olimpiada. Eusko Olimpiada, egon dira, abenturilaketa, literat, musika, eta zazpi bat jardunatu bat. Baina potentena da Eusko Olimpiada. Eusko Olimpiada ziginen, dagoetako poteko bat. Eta momentuetan Eusko Olimpiada nahi dira, parte hartzen, buruzak naiz, lau ikasle, gau, horrein momentuetan, amaritan, amaritan, horrela zen. Irudikan, patioa, hor, mendian, lauaren mainakoak dira gaute, baina ez ziletik izan berko, lau arduradun nagusi. Ekintzaren, jarduaren, lau arduradun nagusi. Bakarrik jotzen dute, erakarri arduradun dena, iztilloen bat dut, eta ez da hori. Antolatzen dugu 6 proba desberdin. Areia, festibaloia, toka, lokotxarilketa, sokatira, pasu horretzeko bat, galdera joku bat, eta maite misa, zintzun faltatu, lekeetu zela. Orduan, errekre oro daude 12 talde lehiaketa hori. Talde bakotxa doka, 6 lehiaketa. Beraz, 12 egin bat. Gehi arbitra, inaka. Ze, proba bakotxa kontrolatzen du arbitro bikote batek. Gehi arbitra nagusia. Egun bat ikasle, arituko dira horretan. Eta hor, parte hartzeko euskaraz. Voluntarioa. Parte hartzea. Inor, ez du inor behartzen, euskaraz aritzen. Eta saritzen da zikatzen. Saria hitza da, gutxakin izaiona, baina momenturen batzutan, pues igual, saria hitza, edo saria behar da, pizgarri bat izan nukenik, baina pizgarria igual suena mejor, egia da, saria oso zilba da, Pusu gukera. Oberenak izan dute taldeetan, eta oberenak dira jarrera. Partida bakotxean, eskatu bertzeko, zergatik egiten duen euskaraz, partida bakotxean daude jokuan, 8. Maiten iztean. Baitu batzuk, eragin dira jokatzen, Espainia mailako begarren maila. 8. Oie, irabaztu dute beti maiten iztean. 2 puntu. Baina partaide guztiek euskaraz egiten baldin badute, 3 puntu gehiago daukate. Erderaz egiten baldin badute, 3 puntuek dute eskuratzen. Eta txapelketan zehar, jarrera honak baldin badituzte, ardurak, aktak erregatu, kamisura bertinekin joan, ez dituzte. Beraz, gerta egiteke, maiten izan galtzea 11-0, baina izatea 6 puntu. Eta besteak irabaztea 11-0, ez da 2 puntu. Bueno, pues bukaeran, sistema horrekin, puntu gehien lotzen dituztenak, daukatez ere da, afaritxo bat. Afaritxo bat. Orduan, momentu honetan, bai entzungo zenuke euskaraz asko. Aurreko hilabetean, gutxiago. Ze aurreko hilabetean, patio gehienetan, hizkuntza nomakuntza batzordean zeuden guztiak, zeuden irekin batera, errekerotan, ikastetzen barruan, jangean aregia, prestatzen jardura guztiak. Beraz,
joera hobea izan dezaketenak ez zuten patioan. Horiek ere, ateratzen ziren bilatik gehienak, erderaz da ziren. Hori izan zen edo ikusten bat. Gure kezka da, eskazten barruan, ez gelan, barruan, eta nagus. Baina, ni momentu benetan ez dauk eskatzen horrek. Bat ere ez. Horrein dela gutxe etorri zen, hemen gurtik ezagutzen duten, segurazki izan dugun ikasbizia dekarekoa, Fernando Ilusio. Oso garrakan duen, oso distribu bat, kultura zen insumiso euskarri. Hori da, una, eta lagun dituela, paper bat dutila, eta mertzen gara zen euskaraz, mertzen alto zen euskaraz, nire ateritzen eta eritzen alto zen euskaraz. Eta zen insumiso total. Que no, tío, que no lo euskera, que no tengo una borde, que se dan importantes cojones. Nik uste, sistematik, irakaskuntza sistematik, egin dezakeguna da, ideak errestu, nik etakin motibat egin gustatu zituzko metafora hori, nire ama euskalduna kastola zen. Puede ser bonita. Baina, nik ez dut beste perspektiba. Bide jarri, lagundu, igual euskaraz bai. Euskaraz dauka lagundu hitzak, dauka euskaraz esan nahi bikoitza eta bietan lagundu, ez dirik ez. Barkatu. Me provoca. Bazen egin zera egin